Goaztin, Mai Carmen? Martxan da saiko nahi dugu Ikeara. Kotxia primerako inventua da, na? Bai. Esiatzen atxion Ikea aliatzeko. Armario berrik eosita. Armario ropero oitako bat ese berdinat. Bai, neguko abriguak eta kortetzeko. Santa, seguro ala kotxe txiki hontan kabituko zaiula? Bai, emakumia. Ikean gainea muebliak montau gabe saltzaizkina be. Gainea kotxi hau. Txikitea, baina espaziosua. Aizan, piztu zen arrote irratia. Egitea, oain Luis Marianon antologia izango? Ikuste denoi, ziklista ikuste huedia ba los amos de la carretera. Igual ez zuen konturatuko atzen gaudela. Koion bozina! Zaialen! Consolación. Hala, ongarretia! Organikoa benta! Ai, ama! Baina, Mai Carmen, hau ez den paiz Dakar, Ziko azitxonan karreteran deskibatu indina. Bestela, pintzazo. Balanka hori matrionat, ai, nahi gau, Ai, limpia parabrisa zaten. Ba, ez din moitek? Baina, zegetatzen den! Limpia parabrisa zigabe eziko gatun bai beli. Eta hori jazten bahaz, Egitea, laguntza eskatu baina. Eratu inala izo. Ate aurretik txaleko jantzi behar duen. Ez dinalako hotzi egitean da? Ez den otzantza. Seguritateak oden. Jantzi zan. Bale! Bazetorren bateo da. Zer? Bakoitza mereziduna daka. Agur! Zer esan nahi otezun horrekin? Igual zaion, nik deitu jon gruai. Gruista? Bai, laguntza favorez, Ikeako bidian geha bai? Zemarren kilometroan? Bai, Carmen, zemarren kilometroan atxeuden? Itxain pixkat, espere un poco. 17.346. 17.346. ¿Ez dala posible? Mundu hontan dana da posible. Autoak idatzeko baimena ere edozeini ematen diote, bistan da. Asmatuko ote du gruistak 17.646 kilometrua non dagoen?